2030 agenda. Gure mundua eraldatzeko garapen iraunkorreko 17 helburu. Hirugarrena, GIH, osasuna eta ongizatea. Bizitza osasuntsua bermatzea eta guztion ongizatea sustatzea adin guztietan. Aurrera pausoak eman diren arren, osasun estaldura gaur egun oraindik ere urrundago unibertsala izatetik. Milioika lagun hiltzen dira oraindik ere higiene faltagatik eta sendagarriak eta prebenitzeko modukoak diren gaixotasunen ondorioz, oinarrizkoak diren medikamentu eta txertoak ezin eskuratu ahal izateagatik. Helburu hori erdiesteko 2030 agendak honako hauek lortzea proposatzen du. Osasun estaldura unibertsala. Mundu osoan medikamentu eta txerto seguruak eskuratzeko aukera bermatzea. Sexu eta ugaltze osasuna hobetzea. Amen eta aurren heriotza tasa murriztea, epidemiei aurre egitea, GIB, IESA, tuberkulosia, malaria eta aintzat hartu gabeko gaixotasun tropikalak eta uraren bitartez transmititutako gaixotasunei aurre egitea. Osasunaren aurka egiten duten beste gai batzuei ere erreparatzen zaie, hala nola, mendekotasuna sortzen duten sustantziei, bide istripuei, tabakoari, produktu kimiko arriskutsuei eta kutsadurari. Bizitza osasuntsua bermatzeko beharrezkoa da, arriskuak prebenitzeko eta murrizteko lan egitea. Osasun langileen finantzaketa eta gaikuntzak areagotzea eta ikerketa bultzatzea. Pertsona guztientzako osasunean eta ongizatean inbertitzearen onurek kostuak konpensatzen dituzte. Hori ez egitearen prezioa are handiagoa da, pertsona osasuntsuak baitira ekonomia osasuntsuen oinarri. Beraz, ekingo diogu.